etorri aze pareara. Gai interesgarrienak eta divertigarrienak lantzen dituen saiora. Gaur, gure artean aurrez aurreko elkarrezketa bat edukiko dugu. Beraz, az gaitezen. Niretzat, gure haurtzaroko oroitzapenik politena, zaila da erabakitzea, baina esango nuke, etxean batera dantzatzen, abesten, orokorrean batera egiten genituen gauza guztiak egia zen. Ezin dut bat aukeratu zehazki. Gure lehengusuekin eta izabarekin eskulanak egiten. Oso ondo pasatzen nun. Nik uste doi politxenetako dela. Oraintxe bertan, norua gara. Bai? Bai, zeba, ezakit elurra egiten do, eta ezakit aurora borealak ikustea. Turkian da autoki bat, gustatuko litzaidak jotea, globo asko daudela. Goizeko 5 ateratzen die globok, zeruan buelta bat emate dute eta gero bueltatzen die. Ez gogoratzen hori zena dagoen hiriak. Baina area jutea gustatuko litzaidak. Batzutan, ez atxarra triste egotea, prozesui pasabarra da, gero pozik egoteko, ezin dezu nolabait ebitatu orduan, pasa, eta jazta. Bueno, lehenengo lo egitea gustatzen zait. Baita ere musika entzutea, eta marraztea asko gustatzen zait. Gehien baloratzen dudana itenari buruz da, beti egia esaten didala. Naiz eta egiak batzutan esatezu, ez da gustatzen esan diazuna, baina eske bakit egia dela. Orduan, eskerrik asko egia esateagatik. Zuri buruz gehien baloratzen dudana dela, nik izan naitekela 100%. Edozein gauza kontatuko dizut eta ez diazu epaitu behar, edo horrelako gauzak ezakit. Invisible izatea, ezakit. Zertarako? Lasai joteko. Teletransportatu. Adibidez, gaur Parisen nahi jun. Venga, gaur Nueva Yorkea. Gaur Brasilea. Kirol gehiago bengo nuke, zeba askotan esaten dut, kirola imar da, eta gara mobiekin jartzen nahi, eta denbora pasatzen da. Sukaldean rezeta gehiago egin. Nik uste probatuko nula zerbait desberdina. Zu. Zu! Ez kopiatu. Uda berria da. Zeba, azkenen eguraldia asko gustatzen zait, ez do bero gehi egiten, ez do hotz gehi egiten, eta ezakit oso komoda sentitzen naiz, así que uda berria. Uda berria da, eta ez dut zure berdina esaten kopiatzeko. Zeba, azkenean, ez da oso hotza, ez da oso beroa. Eguzketeratzen da, soineko aldezu eraman, ezakit oso makillajea hauet ikusten da. Nik editatzen ditut bideoak. Bideoak egiteko, bilera ezberdinak egiten ditugu, eta antolatzen gara, adibidez esaten dugu, astearte honetan, gaueko 9:00, guazen bilera bat itea. Eta goten gara, ideia ezberdinak jasotzen, eta esaten dugu, ideia egingo dugu, hemendik 2 egunetan, ideia egingo dugu 3 egunetan. Bueno, Paulak egitatzen ditu bideok, orduan nik nahiz antolatzen. Tiri. Baina nik argazkiak egitatzen ditut. Nik uste bata bestea gabe ez dela posible, zeba, dantza musikakin imar da, beraz, biak. Nik musika. Dantza egitea gustatzen zait, baina abestea gehiago. Baina egia da, musika dantza gabe oso gelditzen dela. Orduan nik esango nun biak, baina bat aukeratu beharko banu musika. Gustatzen zait eskuak desinfektatzea beti, etxea iristen izenen lehenengo gauza esku garbitzea. Ez dakit mania badan o higienea dan, baina bai. Maniak. Gustatzen zait, nire logela txukun ikustea. Ez gustatzen dena botata ikustea, ordu medina jasotzen. Igual egunero ordu erdi. Praka hau, kamiseta hau, dena ordenatzen, eta horrela goten naiz. Baina, gero gustatzen zait nola txukun gelditzen da, eta lasai gelditzen naiz. Atal honen amaierara iritsi gara. Gu hobeto ezagutzen gaituzu orain, oso ondo pasatu dugu, denbora oso azkar pasa da, eta hemen gaude, espero dugu gu hobeto ezagutu izana, eta hurrengo atalan ikusiko gara. Muxu bat! Aio pelaio! Agur!